Egunon eta ongi etorriak ikastaro honen irekiera ekitaldira etorri zareten guztioi. Lehenik eta behin, uda ikastaro honetako antolatzaileak baita laguntzen duten erakundeak ere zoriondu nahi ditu jarduera hau antolatu izanagatik. Ikastaro honek aztertzen duen gaia interesgarri izateaz gain bere biziko gaurkotasuna duelako. Garai nahasiak bizi ditugu globalizazioaren ondorioz, eta duela 10 bat urte ito gintuen krisi ekonomiko sakonaren eraginez. Aldatzera behartzen gaituzten garaiak dira, ekonomiaz eta finantzez haratago doazen aldaketak, eraldaketa ekonomiko, politiko eta soziala egia bihurtzeko aldaketak. Eta eraldaketa honetan lidergoa, berrikuntza, hiritarrak eta oroar gizartea behar dira izan hitz gakoak. Eraldaketa honek ezinbestean unibertsitatea behar du eragile, gizarteak eskatzen duenari berehala erantzuteko. Aspaldi da jakitun unibertsitatea egungo gizarteak galdegiten dion eginkizun horretan eta honekin bat datozen erronketan jardun behar duela. Ezin ahantz dezakegu unibertsitateak mundu akademikoa gerturatu behar diola gizarteari, etorkizuneko profesionalei berrikuntzan jarduteko erreminta eta bitartekoak eskaini behar baitizkie, etengabeko aldatze prozesuan ari den gizarteek agintzen dituzten erronke berriek gaindituko badira, enpresetan lan egiteko merkatura iritsi eta sartzeko bideak eskaintzeaz bat. Hortaz, giza elementua da beti unibertsitateak gizarteari egin dion ekarpen agerikoena. Alegia, jakintzaren balio erantzia enpresaren eremura eraman eta bertan txertatzen dakiten profesional gaituak. Unibertsitatea ere bada ikerkuntzaren ezinbesteko erreferentea eta gure lanaren atala ere bada gizartearen eta enpresaren munduari ekoizpen prozesu berriak, ekarpen teknologikoak eta aplikazio industrial zuzenik epe laburrean izango duten aurkikuntzak ematea. Duda izpiri gabe, krisi hau gaindituko da eragile ekonomiko eta sozial ezberdinok batera eta elkarri egingo dizkiogun ekimenei esker eta bereziki etengabeko mugimenduan ari den gizartearen bultzadaz. Espero dut, gaur irekitako uda ikastaro hau, gai hauet guruan gogoeta egiteko aukera paregabea izatea. Mila esker zuen arretagaitik.